Durangoko hainbat familia eta lagun, milaka kilometro egitera kondenatu dituzte beraien familiakoak bizitatu alizateko. Durangon, azte batean gutxi gora bera, amazazpi mila kilometro egiten dira eta mila eta euro inguru gastatzen dira. Eta hori, zenbakitan ikus daitekeen datu objetibo bada. da. Baina nola saldu bizita batek zenide, lagun, edo presoari berari txupasatzen dion urduritasuna, esinegona tripetako mina, insomnioa eta abar, Preso eta ieslari politikoen inguruan jardun ugari garatu da Euskal Herrian urteetan zehar. Kolektibo hauen eskubideak eta elkartasuna izan dira etengabeko aktibitate hauen guztien ardatz ohikoena. Euskal Herri osoan barrena indar eta eragin handiaz aritu izan dena. Azken hilabetetan, Euskal Herrian zabalduriko testu inguru politiko berrian preso taileslarien ieslarien eskubideen aldeko ekinbide berri bat parte hartzaile eta anitza izan nahi duen herrira plataforma. Durangon ere, zenbait herritar inplikatu gara dinamika honetan, eta mota guztietako eragile gure ekimenarekin bat egiteko lanean ari gara, eta purka-purka sendotzen doan taldea izatearen esperantzaz zuen denon parte hartza beharrezkoa dugu. Ekimen honen inguruan implikaturiko pertsona batzuk aspaldian gabiltza presoen eskubiden aldeko jardunean. Beste batzuk zuzenean ezagutzen dugu kartzela, senide do lagun bat preso dugulako, edo inoiz preso izan garelako. Beste asko kaldiz, preso taileslarien egoerari bengoz eta betirako irtenbidea emateko unea dela sinetsita implikatu dira lehen aldiz honetan. Azken batean, preso taileslarien egoera dugu keskaiturri eta honi irtenbidea ematea helburu. Presoi oinarrizko eskubidea ukatzen saien une honetan gobernuen politika aldatzeko jendeartearen aldarrikapena behar dugu. Horregatik, maiatzaren emeretzean, larun batean, Euskal Herri osoan aurrera eramango dugun ekimenean parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Egun horretan plazak betetzera goazelako. Durangon, tabiratik eguerdiko amabietan hasi, Santana, Andramari eta Madalenatik pasata, eskurdin bukatuko dugu bertan argazki herraldoia ateraz. Durangon, antolatutako ekimenean, plazaz plaza errezitaldeak, bertzolariak, antzerkiak, testuen irakurketa, komikien marrasketak egongo direlarik gure herriko enpanantzak betetzera goazelako, guztiok plazara, euskal preso eta Ieslariak herrira.